Bideo honetan zuzen paraleloak ikusiko ditugu. Bueno, bi zuzen izango dira paraleloak norabide bardina daukatenean. Bale? Eta zuzen baten norabidea dator adierazita zuzen horren maldarekin. Kasu honetan, esango dugu zuzen bi paraleloak izango direla, euren maldak, euren norabideak bardinak badira. Bale? Orduan, bi zuzen izango dira paraleloak, maldak bardinak badira. Zenbatekoa da hauen malda? Ba, gogoratzen baduzue, bi puntu ezagutu ezkero, ba, hametik hona emon beharreko saltuak kontatzen zenbatuz, hau da, bat, bi, hiru horizontalean eta bat, bi, barkatu. Eta bat, bi goruntz. Orduan, egiten genuen vertikaleko saltoak zati horizontalekoak. Goruntz izan da positiboak ziren, beruntz izan da negatiboak. Beraz, honen malda bi heren da. Eta S-ren malda bardin, hau da, 0 minus bitik hiru zerora, badaoz, hiru salto aurrera eta bi goruntz. Beraz, kasu honetan, bien maldak bi heren dira. Bueno, kuriositate bat egitxik, R-ren ekuazioa, gogoratu, puntu hau dala ordenatua jatorrian, eta ekuazioa beti da I berdin mx gehien, eta kasu honetan I berdin bi heren gehi bi. Bale? Bueno, ba, zuzen paraleloak malda bardina dau. Bai? Malda bardina ez bada, zuzenak ez dira paraleloak. Ez da bete behar besterik. Bueno, adibide bateaz. Idatzi behar dugu R bat berdin lau x gehi zazpi zuzenarekiko paraleloa dan eta P bost minus hiru puntutik igarotzen dan S zuzenaren ekuazioa. Bueno, hasteko, R-ren malda kalkulatu behar izango dugu. Ze R-ren malda eta S-ren malda bardinak izango dira. Bai? Bueno, ba, R hartuta, malda zein da? Malda gogoratu dala I bakantzen dugunean, X-az geratzen dan zenbakia, bidertzen geratzen dan zenbakia, hau da, X-aren koefizientea. Beraz, horren malda izango da 4. Orduan, ekuazioa idazteko, gogoratu, erabiliko dugula ekuazio puntu malda. Bai? Ekuazio puntu maldaren ekuazio, ekuazio puntu maldaren, formula da I berdin I0 gehi M bider X ken X0. Izan da X0 I0 zuzen horren puntu bat eta malda izan da bere, malda. M izan da malda. S-ren kasuan, guk zeintzuk datu ditugu? Daukagu batetik puntua, bai? Puntua da bost minus hiru, bale. Eta malda, kalkulatu dugu. Zein da malda? Hombre, M R-ren malda bada 4, horreren malda 4 bada, M S-ren malda be bai da, S-ren malda be bai 4. Orduan, bi datu hauekin formula hau idatziz, geratzen zaigu I berdin minus hiru gehi malda 4 bider x ken bost. Bale? Venga.